Bilbo eta bilbotarrengan sinesten dudala esan dut aurkezten azela. Eta gainera esaten dut harrotasunez. Hori esan behar dut. Badakigulako, badaukagulako, arrazoi asko harro sentitzeko. Azken urteari begira bakarrik, gure kaleak munduko osoko albistegietan egon dira. Agertu gara. Eta horretarako ez dugu izan behar inolako ikuskizun haundirik. Ez dugu ekarri behar gauza berezirik. Herritarrok izan gara protagonistak. Herritarrok eta herritarrok egin dugulako gauza hoiek atara gara medio hoietan. Ez dugu ez eta dirurik ordaindu. Bilbo nazioarteko irudi bilakatzea lortu dugu eta zergaitik lortu dugu mobilizazio garrantzitsuak egon direlako martxoak 8koa, hain zuzen ere. Milaka emakume atara ginen kalera eta portada izan ginen New Yorkeko Timesen. Hor jaso zan berria eta hori doainik izan zan. Era berean, pentsio duinen aldeko borrokak dagoeneko urtebete luze bat daramate egiten eta hori ere astero ataratzen da eta astero ikusten dugu Bilboko udala medio guztietan eta hori ere pertsonak egin dute. Eta badaude beste adibide batzuk, orain dela gutxi lortu genuna, San Mamés bete genun, San Mamés rekorra izan zan, beste inon baino ikusle gehiago emakumen futbola ikusteko. Eta horiek dira gure altxorrak, eta hori babesto behar dugu. Baina baita ere daukagu beste adibide bat, munduan ataratzen dana eta bueltak emoten duena, gure aste nagusia. Herritarron ekimenetik sortua. Egungo udal gobernua ez da gai Bilbok eta batez ere bilbotarren eman dezateken eta ematen duten guztia ikusi eta aitortzeko. Eta guk, bilbotarron neurrira egineko udal gobernua behar dugu. Bilbotarren elkartasunaren, kemenaren, eskuzabaltasunaren mailara dagoen alkate edo alkatesa kasu honetan bat.